Lastuko plazan, txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarka koinetan, txintxinotxak patriketan, Ameriketan, paso doble bat Lastuko plazan, txitxarro... Beti sortzen ditut abestiak egia batetik, ez? Eta zune bestela hasi nintzanean abestiak sortzen izan zen, nahi nulako zerbait egin, zerbait sortu, kontestu aldetikan zunen bakarrik kokatu ahal nuen. Toda la orquesta va contratiempo. Es bastante difícil porque no hay ninguna referencia, cosa que parece fácil, pero que mantener durante varios compases es muy difícil y sobre todo descoloca mucho, ¿no? Pero es muy eficiente y encima funciona fenomenal. Erditikan sortu nitu nirengo abestiak, ez? Trikitixa tekno nere behin munduak Lasturkoa naiz, baina txitxarro hori hor gertu daukat. Txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarka koinetan. Como esa conjunción de la música de Sune con algo de música electrónica, con algo casi de romería y de pasodoble acelerado, se ha convertido en una explosión energética fantástica. Eta gogotxo ez, ura bere bidean badalako niretzat faltatu ezin danzita zela ez, urteko kanpanadak, ura bere bidean, urrian, 3. astean, okerrez banan, ura bere bidean, eta ezakit, akzio pixkat emateko gogoz bekei, eta ritmo pixkat jartzen.